Namaste. Naiara Mandaluniz deitzen naiz eta gaurkoan jogako klase batetara gonbidatu nahi zaituztet. Nirekin yoga praktikatu nahi duzue? Eskerrik asko. Namaste. Yogiei gehien gustatzen zaiguna da naturako elementuak gure gorputzarekin imitatzea. Horretarako goizean goiz hasten gara. Goizetik ohetik salto egin berri, eguzkia agurtu egiten dugu. Nahi duzuen nirekin eguzkia agurtu? Hasi gaitezen. Horretarako eguzkia margostuko dugu. Hartu zuen atzamarrak eta busti margoan. Nahi baduzue arkatza, rotulkia erabili dezakezue. Eta hankak banatu egingo ditugu. Esku bat gora eta nik atzamarrarekin margostuko dut. Arnasa hartu sakon, eta borol bilerdia arnasa botaz. Hartu sakon, eta bota. Azkena hartu, eta berton bota. Beste atzamarra, busti margoan. Arnasa hartu, eta bota. Hartu, eta bota. Azkena hartu, eta bertan bota. Badaukagu eguzkia borobiloa eginda. Berriro ere barrutik margostuko dugu eskuekin adibidez, busti. Eta hemendik, goitik hasiko gara berantza joan arte. Hartu arnasa sakon, eta bota. Honi igela deitzen diogu, gorantza. Eta bota. Berriro, salto igelak. Eta bota. Bale, goian geratzen gara. Badago beste arnasketa bat, guretzako sugearen arnasketa dela, sitali pranayama. Horretarako, badakizu horrek poteak daudenak margotzeko hormak eta mugitu. Arnasa hartu, eta berriro behan hartuko dugu, gora arte. Nahiko, hartuko dugu eguzkia, eta zeruraino botako dugu. Danok batera, 3 zenbatzerakoan, nahi duzun bezala, bultza eguzkia zerura. 1, 2, eta bota. 3. Orain bai, eguzkia agurtzera goaz, eta horretarako nik abestu egingo dut. Eskuak bularrean, oneri esaten diogu namaste, nire barreneko argiak, zure barreneko argia agurtzen du. Namaste. Eta abestu egiten diot eguzkiari. Kaixo eguzki, kaixo amalurra, igelak bezala, urputzura noa. Glu, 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 badator zugea. Txakurraren kidea, egun sentia da, goazen esnatzera. Salto igelak uretatik atera, agur amalurra, agur eguzkia, bihotzera noa. Zer moduz? Arinago egiteko gai gara? Bagoaz. Arnaz hartu, 2 edo 3 bider, bete gorputza airez, eta bagoaz. Kaixo eguzki, kaixo amalurra, igelak bezala, urputzura goaz, salto, glu, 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 badator zugea. Txakurraren kidea, egun sentia da, goazen esnatzera. Salto igelak uretatik atera, agur amalurra, agur eguzkia, bihotzera noa.
Berriro ere, utzi gorputzak arnasa hartzen. Hirugarren bider egingo dugu apurtxo bat arinago. Prest? Bagoaz, hartu arnasa sakon. Kaixo eguzki, kaixo amalurra, igelak bezala, urputzura goaz. Glu, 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 badator zugea. Uretatik ate, txakurraren kidea. Egun sentia da, zatoz esnatzera, salto igela, uretatik atera, zagurra malurra, gure guzkia, bihotzera noa. Askotan hori gertatzen zaigu, harin egitearren gauzak ahaztu egiten ditugula. Hartu arnasa eta lasaitu horrapurtxu bat. Eta bagoaz orain astiroago egiten. Begira, eguzkia agurtzeko bizkarrezurra luzatu egiten dugu. Kaixo eguzki, eta lurra liburu bat izten egongo bagina bezala, itxi egiten dugu gorputza, kaixo amalurra, eta orain badator igela. Igela orpoak lurrean jarrita edo airean ditugularik. Igela. Eta hemetik tabla batetara pasatzen gara, salto eginez edo hanka bat atzera eta bestea, luze. Nola jaitsi berarte gu kapazak gara bera etortzen. Eta hemendik begira zugea. Honi txakurra buruz bera deitzen diogu, txakurrak esnatzen doazenean, bere aurreko hankak mugitzen dituztelako eta hortik buztana zerura ekartzen dutelako. Eta hortik gorputza egun sentia izan da, esnatzen goaz. Bai horrela, hankekiko mugimenduetan. Salto egiten du igelak, aurrera prestatu, orpoak lurrean dauzkagu eta ireki bularra. Jogan beti bularra irekita daukagu eta musukoarekin ez zait ikusten, baina ahoa baita ere. Eta hemendik berriro luze, liburua izi egiten dugu, gorputza batu, agur amalurra, agur eguzkia, bihotzera noa. Eta 3 arnasketa sakon egiten ditugu. Eskuak soltatu orain mendiragoaz. Mendia. Begiratu. Sentitzen duzuen nire gorputzean mendia? Arnasketaren bitartez mendia igo egingo dugu eta mendia jaitsi. Nola? Sudurziloak tapatuz. Sudurzilo bat tapatuko dut. Eta kontrakotik sentituko dut mendian gora noala. Mendian bera joateko, sudurzilo hori tapatu eta bagoaz. Bestetik botaz. Eskumatik gora nator. Tapatu eta bera. Eskerretik gora. Tapatu eta bera. Azkena mendian gora. Tontorrera arte eta mendian bera. Eta hor, 2 sudurziloetatik nabarituko dugu arnasa datorrela. Nabaritzen duzu orain irekiagoak daudela? Honi mendia deitzen diogu. Eta hemendik, mendibarrenean Euskal Herrian hainbeste zuaitz, namastera bueltatzen gara,
Behar baldin baduzu, horma erabili dezakezu, edo aitak eta amak edo nebarrebek lagundu alzaituzte, horrela eskuak euren kontra jarriz, bestela, nagusiagoa zarenean oreka mantentzen ikasiko duzu. Zabalduko dugu belauna, eskuarekin. Gora arte heldu behar zara? Ez, behan ere, hasi algara, hemen, edo hemen, edo hemen, eta azkenik saiatu zaitez, goian jartzen. Zuhaitzak gara, sustraiak ondo sustraituta, besoak ireki hor handia eginez, zuhaitz handi bat, gora arte. Eta batu. Arnasa hartu, ez mamurtu ahoa, saiatu ahorik ez mamurtzen, eta bagoa soltatzen. Begiratu aber, adarren bat aurrera etorri daitekeen, edo zuhaitzaren adarren bat alboetara etorri daitekeen, edo zuhaitzaren adarren bat atzera etorri daitekeen, eta hortik batu. Bueltatu, mendira, mugitu zaitez albo batera eta bestera, eta nabaritu gorputzaren alde bate eta bestearen arteko ezberdintasunik dagoen. Agian, sudurziloetan ere, arnasa ezberdin sartu eta atera egiten dela nabaritu dezakezu. Begiratu hau. Begiratu baino gehiago, sentitu. Eta geldik gaudenean berriro ere, arnasa sakon hartuko dugu. A borobila eginez ahoarekin zabaldu eta bota egingo dugu. Hartu. Horrela urduri sentitzen zarenean, hartu arnasa. Eta bota. Beste hankarekin egingo dugu, eskuak bularrean, namaste, eta belauna gora. Eta hor, zabaldu egiten dut, eta alba dut eskuarekin, oina izterraren kontra jartzen dut. Goian egon behar da, gogoratu, ez da beharrezkoa. Jaitsi eta agian oraingo honetan hemen geratu gintezke. Hementxe, ireki adarrak eta hostoak, gorantza etorri, batu eskuak, eta berton, zuhaitz hau ere ederra da. Enborra, adarrak eta sustraiak nabarituz. Ta hemendik ahoa irekita daukagularik eskuak bularrean, eta begiratu ja adar bat aurrera etorri daitekeen, alboetara etorri daitekeen, jausten bazara eskatu laguntza, edo atzera etorri daitekeen, mendik batuz, eta berriro ere mendira gatoz. Zertarako balio du mendira etortzeak? Arnasa hartzeko. Mendian zaudenean airea garbiago sentitzen duzulako. Berton mantendu. Eta berriro hiru bider, arnasa hartu. Eta bota. Jogiek badaukagu amalurra, gure azpian, baina baita ere jainkosa, gure gainean. Horretarako etorri, berton izarra margosten dugu. Hartu arnasa izarrean, eta orpoak barnerantza sartuz, jainkosa sortu. Zeruko jainkosa hartu arnasa, izarra zara, eta bota zeruko jainkosa. Azkena hartu arnasa izarra zara, eta honakoan agian orpoak igotzen joan alzara. Sakon hartu arnasa, gora izarra zara, eta izarretik mendira.
Berriro ere arnasa nabarituz. Eta badago beste gauza bat mendian egitea asko gustatzen zaiguna jogiei. Badakizu zer dan? Abestu. Guk mantrak deitzen diegu abesti hauei. Mantrek badute nolabaiteko energia eta lagundu egiten digute egunean pozik egotera. Nahi aldozu nirekin bat abestu. Honi deitzen diogu satanama, bizitzaren zikloa. Sa izango zen atzamar potoloa eta txikia batuta, jaio, ta izango zen bigarrena eta potoloa batuta eta izango zen handitu, na izango zen potoloa eta erdikoa eta esan nahi du heldu, eta ma bizitzan naturan gertatzen den bezala fruitua jaio, hasi, heldu, hil egiten da. Bai? Sa, jaio, ta, hasi, na, heldu, ma, hil. Naturako fruituak bezala, landareak bezala, bizitza bezala. Jaio, hasi, heldu eta hil. Bai? Nahi baduzue esertzera etorriko gara. Eta erakutsiko dizuet jogiak nola esertzen garen. Saiatzen gara indiarrak bezala ez esertzen, zebe horrela hanka bat azkenean lokartu egiten zaigu. Beraz, orpo bat gure ganantza dator, eta beste orpoa orkatila eta orkatila batuz aurrean. Bai? Gogoratu, sa, ta, na, ma. Hartuko dugu arnasa. Satanama, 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 satanama. Argia naiz, argia naiz, argia naiz, argia naiz, ni naiz, ni naiz, ni naiz. Hau guretzako da loto lorea. Bale, orduan, loto lorean argipilloa hartzen dugu eta zabaldu egiten dugu. Berriro abestuko dugu, prestatu atzamarrak, potoloa eta txikia, izi begiak orain, eta hartu arnasa. Satanama, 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 satanama. Argia naiz, argia naiz, argia naiz, ni naiz, ni naiz, ni naiz, argia naiz. Eta eskerrik asko esateko, bakea, guk esaten dugu Om Shanti. Eskerrik asko, Om Shanti.